Ongi etorri Ikerlari podcastera. UEUk euskal gazte ikertzaileei ahotsa emateko sortu duen espazio honetara. Ni Unai Lertxundi naiz eta oraindik ere oso argi ez baldin badaukat ere, podcast honen aurkezle izaten bukatu dut. Nerekin batera, mailan gaur hiru gonbidatu izango ditugu gaurko gaia aztertzeko. Gaurko gaia etorkizuna, ikerketa eta ikerlarien etorkizunaren inguruan hitz egingo dugu. Ongi etorri. Alde batetik Aroia Burgete Mikeo izango dugu, Lekunberrikoa, kimikako ikasketak egin zituen UPV EHUn eta kimikaren eta polimeroen masterra gauzatu zuen unibertsitate berean. 2018az geroztik Nafarroko Unibertsitatean Osasun Tropikaletako Institutuan lan egiten du ikerketa teknikari bezala. Lesmanosia gaixotasuna ikertzen, okeroz banago. Doktore gaia ere bada. Ongi etorri. Bere ondoan Jon Rubio Mazkearan, Jon Egaña Huguet, Algortarra, farmazian doktorea, eta UPV EHUko farmazia fakultateko irakaslea ere bazera, ikertzailea ere bai. UEU kantolatzen duen ikergazte kongresuaren edizio guztietan hartu duzu parte, hasieran masterreko amaierako lanarekin, eta azkeneko edizioan antolakuntzan parte hartuz, prozesu guztian. Horria. Ongi etorri zuri ere. Eta orain bai, Jon Rubio Mazkearan, gure hirugarren gonbidatua, Altsasuarra, ikertzaia eta arte kritikaria, artearen historian graduatua eta Euskal Herriko Unibertsitatean, ikasketak amaitu ondoren Bartzelonako Unibertsitatean arte historiako ikasketa aurreratuen masterra egin zenuen, eta bertan emakumeak espazio publikoekin duen harremana ikertu zuen, performantza edo bideoa bezalako baliabide artistikoen bidez. Gaur egun, Euskal Herriko Unibertsitateko arte garaikideko ikerketa doktoretza egiten dabil, eta berria egunkarian arte kritikari gisa ere ibiltzen zara. Ongi etorri zuri ere. Bueno, aurkezpenak eta eginda, ze iritu zaizue, lehenengo sarrera eta ondo, logoa eta hitz jokuarekin luzitu india UEUkok, oi fijo idoian ideia bat izan dela, ikerlarina. Eta ondo iritu mazaizue, hasteko, orain arte egin daun bezala, zuen inguruan eta pixka bat jakin nahiko nuke, bai, zuregatik hasita Aroia agian, zergatik erabaki zenuen ikertzeko bidea hau eta zertan ikertzen zabiltzen eta kontatuko bazenigu? Bai, bueno, nik asko hitz egiten dut, ordu nahi dezunean moztu. hasteko ez naiz doktore gaia, nik tekniko bezala lan egiten dut, baina ez dut tesirik egin. Masterrean ja amaitu nuen. Nola hasi nintzen, ez? Zen lehenengo partea ikerketaren. Bai, zergatik erabaki zenun ikerketa ibilbide hontan parte hartzea? Mastera amaitu eta pixka bat argi baneuken nondik jo nahi nuen, ez? Kimikaren barruan azkeneko urtetan ikusi nuen biokimikaren arloruntz gehiago hurbiltzen nintzela edo, eta hasi nintzen lana bilatzen pixka bat, ez? Masterra amaitzean eta lanpostu hau ikusi nuen, zen hori ikerketa teknikari bezala lan egiten hasteko. Leishmaniasia gaixotasunaren inguruan, eta egia esan ez nuen irizpidetako ez da bat betetzen ia lanposturako. Eskatzen ziren biologoak, medikuntzako ikasleak, farmazeutikoak, eta bar, baina kimikoak ez, baina erabaki nuen botatzea, ze gero laborategiko esperimentuen inguruan, bai baneukela esperientzia eskatzen zen kontuetan. Eta gaur arte, 2018-tik gaur arte, horretan aritu naiz. Eta gustora egia esan. Zeinen ondo. Zuk, Jon? Ni egia zean ikerketa karrera ikasten nuen bitartean izan zen, farmazia ikasten nuen bitartean, esetu nauen zer zen ikerketa biomedikoa edo zen zen, ez dakit, sisteman dokanabinoidea, niretzako zena motivantea. Ta horren arira, hasi nintzen, neurozientzen masterra egin nuen eta bar, eta horren inguruan ikertzen, eta arrez geroztik, ni argi neukan farmazia ikasi nauenean bebai, ez nauela nahi farmazia baten lan egin. Egon nintzen pare bat udan baitare teknikari moduan, farmazia baten lan egiten, gero baitare urte betez guardiak eta egiten, baino ni ez nuen niretzako hori ikusten, ez? Osea, nahiago nuen beste motako lan bat egitea. Eta ikerketak motibatzen duen asko, eta horregatik aukeratu nuen banekien zaila eta segon korra zala, baino alan dabe, erromantiko txat daukat nire burua, eta gustatzen zitzaidan ikerketa egitea. Ez da gitu. Eta zu, Joni? Nola bukatu du arte kritikari batek ikerketan? Ni hasiera batean hori. Hasi nintzen artearen historia ikasten, eta egia da artearen perspektiba sozial hori
klaseetan ez genuela asko lantzen, baina denborak aurrera egin ahala, hainbat gauza ezagutu nituen, eta orduan erabaki nuen grala emakumeak eta espazio publikoari buruz egitea, gero masterrean horrekin jarraitu nuen, eta masterra amaitu eta gero Uarte Zentroan ere ikerketa beka bat eman zidaten, Nafarroako espazio publikoetan garatu ziren performantzak edo ekintza performatiboak aztertzeko, orduan ja erabaki nuen ja, horrekin batera tesi bat garatzea eta kasu honetan zentratzen naiz Euskal Herriko artearen historiografia feministan eta emakumeak espazio publikoetan trantzizio garaian eta izan zituzten presentzietan. Uh-huh. Oso ondo. Iruditzen bazaizue, naiz eta gaurko gaia etorkizuna izan, ez? Gustatuko litzaidake hasieran zentratzea, ba, ikerlari bizitzan, zer, ez da? Zer dan ikerlaria? Eta adibidez, Jon, esperientzia gehiena zuk dezulako, gustatuko litzaidake, aber, zure ustez, ez? Jakitea, ikertzaile bizitza, lanbide bat edo profesio bat den, gehiago dun zehose instintibo barrutikan ateratzen dana, berriz ere erabakiko dote zenuken? Bai, nik hortik jorratuko nuke gai hau, niretzako ikerkuntza egitea, bai, oza, izan behar da, profesio bat izatez, ez? Oza, ez da lanbide bat, ez da ni noa ikerketa egitera, eta gero bani joan niretzera, ez, hori gustatu inbehar zaizu, niretzako. Horan, batetik motibatu inbehar zaitu gai horrek, baino baita ere, ikerketa bat egitea, ez da, sortzi ordutako gauza bat egunean eta gero bukatzen dana, baizik eta esperimentu batzuk, behar izango dute, bai, azte burutan joatea, edo eta baita ere atxalde bat ere lan egitea. Horrek ez du kentzen, beste egun baten, non nik ez daukadan esperimentua, hori, ba, libre hartzea, ez? Ora, ez gara, be, gauza asko egiten ditu gordutik kanpo, baina tontoak ez gara, oza, gudot esan, azkenean ere, gu, ba, pertsona gara, eta exigetzen diogu gure buruari puntu bat eta erte. Baina, bai, nire ustez, barrutik atea bat zentzun zo zer dara, oza, gustatu ima zaizu ikerketa. Ze asko exigitzen du, nire ustez, eta betetzen ez baldin badizu ikerketa egiteak, ba, lanbide baten moduan hartzen baldin baduzu, beto teknikari izatea, ez dago zer txarra teknikari izatea, egia esan askotan enbidia gutza dauka teknikarien gati, ze lauretan bukatzen dute, eta badijoa zeuren etxera, eta hain lasai. Baina, karo, azkenean, ba, beste gauza batzuk ere galtzen dituzu, ez? Ez dakit, ba, gauza bakoitza bere aldea dauka. Nire ustez, gustatu inbehar zaitzu. Osea, barrutik atera barretan sozer da, eta hau ez dugu egiten dirua irabaztearen. Osea, hau da, ba, zelan da. Ba, gauza berriak ikertzea edo ezagutza berriak azaleratzeko azkenean, edo gauza berriak deskubritzeko edo ba, material berriak edo edo zer gauza. Orduan ez da diruagatik. Ez dugu egiten, ez? Orduan ni profesioa. Pasioa da, bai. Ni uste profesioa bat dala gehiago lanbide bat baino. Eta ez dauka behar duen errekonozimendua gaur egun. Osea, egia da, bueno, Espainia mailan edo Euskal Herri mailan Espainia estatu hartuta, ez? Oso zaila dela ikerlari moduan egonkortzea. Eta ikerlari, ba, digamos, karrera oso bat betetzea. Kanpora joan behar duzu. Orduan, eta hori ere, ba, gauza asko sakrifikatu behar dituzu, hori aurrera eraman elizateko, gustatu behar zaizu hori, ez? Lagunak familiatzean utzi behar dituzu, eta kanpora joan behar zara, eta ez urte baterako, baizik eta hainbat urtetarako, gero bueltatu alizateko. Bueno, bai, horretan uste gero sartuko garela, ez dut jarraitu nahi, baina nire uste profesionala gehiago, ez? Osea, bai, gero ikusteko ea etorkizuna bertan edo kanpoan edo dagon, eta hor sartuko ginateke, baina aroiari galdetu nahiko nioke, jake teknikari eta bai, ikertzaile bi mundutan eta honean nola ikusten duen beak, Jonekin ados zaude? Bai, ados nago, baina egia da hori esan dezun hori ez, igual egun batean hiru ordu gehiago sartu behar dituzu, eta beste egun batean lehenago joaten zarela, baina ni lehenago joatenaren hori ez dut ikusten askotan. Ez, nire lankideak igual joaten dira larun bat bai, urrengoare bai, baina gero astelenean ez dute jaiartzen. Orduan azkenean beti daude ordu gehiago. Norbaiten ez dute konpentsatzen ordu extra horiek, gainera ez direla kobratzen. Esan duzu bezala dela, zerbait egiten duzula nahi duzulako. Orduan ikuste bai joera izan beharko lukeela gutxienez lanbide bat izatera, edo joera hori ikusten dut nik azkenaldian gutxienez, ba, gero eta gehiago jendak esaten duela, bai, bai, gaur gratunez jortu bat gehiago, baina haizu, ostiralean, bazkal ordurako etxera joango naiz. Edo, ala, izan beharko lukeela gutxinez, bestela askotan ikusten dut jendea erre egiten dela, ere bai. Bai, ados nago gauzak aldatzen joan direla, ni sartu nintzenetik, esaten zidatena zer egiten zuten, eta orain sartzen dira zenak egiten dutena, asko aldatu da. Osea, gaur egia da, asko gila hartzen dutela lanbide baten moduan ez, baino bai, konpentsatzen dutela, eta konpentsatzen dute arrazoi ez, gainera, osea, zuk zahortu bat entonzu ordu gehiago, ba, noski, gero, oporrak ere behar dituzu. Lehen esan hau bat ere egiten, lehen esan komentatzen bat ere, baino gero eta urteak joan, aurrera joan ala, eta espabilatzen dugu baita ere, atal horretan ez.
Beraiek biak, Jone, kimika eta farmaziatik, zientziatatik eta atozela esan dezakegu. Zu gehiago ba, arte ikuspuntu batetik aneta, itxura berdina daukazu, ondorio berdina aterako zenuke? Nik uste gure kasuan ez berdina dela, batez ere igual zientzietan eta tesiak eta ikerketak garatzen direlako kolektiboki eta gure kasuan zerbait individuala delako. Orduan, adibidez, gure aukerak bestelakoak dira. Ni adibidez orain EHUko beka daukadanez ematen didate aukera unibertsitatera joateko ikerlarien bulegora, eta hori eskertzen dut zeren bestela egin beharko nukelako nire etxean bakarrik, eta zentzu horretan egia da nolabait profesio bat dela edo barnetik atera behar zaizula eta gustoko izan behar duzula, baina erromantizazio puntu hori ere trampa bat da zentzu batean, porque ez dizkiozu mugak jartzen. Orduan ikasi behar duzu konstantzia bat izaten, baina ere kontuan hartzen denbora behar duzula zure burua deskantsatzeko, porque azkenean ez duz, igual produzitu behar duzu edo, baina ez duzu era berean egiten edo azkenean burua erretzen da eta ostras, azkenean psikologikoki eragiten dizu asko. Aurreko atalean ere prekarietatea eta landu degula podcast hontan atera da autoesplotazioaren eta kontzeptu hori zuk esaten zenun horrekin eta eta lotuta. Eta zuen arloan zenbateraino ikusten duzu realista hontaz bizitu alizatea? Oso arlo kompetitiboa da, posible den irteera bat da, naiz eta Jonek esan duen bezala lana bera ez den erreza. Maira botatzen dut? Zaki, aro jazuk hasi nahi badezu? Bai, primeran. Zenbateko errealista, bai, egia da esan dezuna, ez oso kompetitiboa, kompetitiboa dela. Ikusi behar dela ere bai, zertarako prest zauden, hau da, atzerrira joateko prest zauden edo ez, edo hemen Euskal Herrian geratu nahi dezun. Batzutan igual, akademiara lotzen baldin bazara ez, unibertsitate batera edo, erreixagoa izan daiteke igual hortik sartzea, edo enpresa mundu batean sartzen baldin bazara ere bai, baina nik uste dut, oso zaila dela postu finko bat lortzea, ez? Nolako, nolabaiteko sekuritate bat eukitzea mundu honetan, ez? Beti gaude edo daude bekei lotuak, beka horiek eskatzen, eta beti hankabat kanpoan bezala, ez? Ikusten dut nik asko sentitzen dela jendea, horrela sentitzen dela. Nik uste bai aukera bat badela, baina oso ziur egon behar zarela, hori dela nahi duzuna, ze asko borrokatu behar da, ez? Nolako finkotasun bat lortzeko. Niko ala ikusten dut, ez dakit gainetzekoek. Jone, kontrapuntua eta emateratik, ba, berak industria eta aipatu dulako, zuk nola ikusten duzu? Nire kasuan ere, eta aldi berean tesiarekin hasten zaren momentuan, askotan hasten zaigu, baina hasi behar gara ere, kontuan hartzen zenbat gauza, zenbat publikazio izan behar ditugun, kongresuak, ez dakiz zer, eta horrek bai, egin batean bermatzen dizula, komo, jarraikortasun bat izatea. Era berean, aberninator ikerlaritzatik, baina baita ere artearen mundutik, eta nik uste direla como mundu intelektualean edo ezagin dola ditu, baina arlorik prekarioena. Eta orduan artean ere oso desegonko garrera da, eta nik uste dela asko zaukerragoa egoera. Beraz. Prekarioen artean prekarioena. Bai, nik uste baiet, bai. No, bai, egia da, osea, kompetitiboa dela, izan ere gure lana zelan neurtzen da, ba neurtzen da, guk publikatu ditugun artikulu zientifikoengatik, ez? Bueno, kasuan adibidez zuena, supongo bardin izango da. Ta zelan neurtzen da hori, ba, zuk zure lana argitaratu duzun, digamos, revista edo aldizkari potente baten. Argitaratzen baldin baduzu beste aldizkari baten, edo ta zure proiektuak emaitza negatiboak izan baldin baditu, ez da zure errua. Zuk ikertu duzu, ta hipotesia ez da bete. Baina hori ez da argitaratuko. Beraz, zure lan guztia ez doa inora, horretara doa. Baina, karo, zuk sartu duzu, zu formatu zara, zu egin dituzain bat gauza, baina ez baldin baduzu hori publikatzen, ez dauka zu inongo bermerik edo jarraitzeko. Eta holandoa dana, azkenean bekak eskatu behar ditugu, baita ere, ikerlari kontratuak, bueno, orain aldatu da legea, orain dela gutxi, baina orain arte ziren urte betekoak, bi urtekoak, asko jota, orain ja bermatu egiten da gutxieneko bi urte izan behar direla, baina azkenean, zara emango dizute hipoteka bat bankuan, bi urteko kontratu bat baldin badaukazu da, aurkezten baldin baduzu. Naiz eta zure jefeak esan dizun jarraituko duzula, baina zure bankuari zer esango dizu, ez, nire jefeak esan dit jarraituko dudala. Bai, eta beste 20 urte izango dituzu kontratu hori, orduan, egonkortzeko aukera bakarrenetarikoa, gaur egun Euskal Herri mailan, izango litzateke unibertsitatean jarraitzea. Baina unibertsitatean jarraitzeko baita ere, irakaskuntza egin behar da. Eta biak bateratzea, aski zaila da. Osea, unibertsitatean, bueno, azkenean irakaskuntza sartzen zarenean, ja, irakaskuntza
demorazko kentzen du, eta ikerketa egitea, tesin baian egiten duzun ikerketa hain bat ordu sartzea, larun batetan joatea, eta ezin ezkoa da, ze egon gozara azte oso atopera, eta gero ze egon gozara azte buruan baita ere, gustatzen zaizuelako, bai, gustatzen zaizu, baina puntu batera. Bikote bat daukazu, familia bat daukazu, zendu ardiren abaita. Hori da, ja bizitza aurrera di joa, eta ez da berdina, hogeita bosturterekin, hogeita bosturterekin dituzun beharrak azkenean, ez? Eta ba, oso zaila da egon kortzea, baina ez dagoelako postu, ikertzaile postu bat, ez unibertsitatean, ikerkuntza zentroak badagoz baitare, baina kanpoko beken eta horren menpe dagoz. Uh-huh. Orduan, ba... Zure prozesua doktoretza bukatu dezunetik nola izan da? Jode, ba, ni usteot sortea handia izan nahuela, ze nire jefeak bazuen urtebeteko kontratu bat emateko, digamos, eta kontratu ba egin zidan urtebetez. Bueno, ni tesia... Itzen adibidez, postdoc bekarik eskatu behar izan? Ez, baino adibidez ez neukalako kurrikulun aina beka hori eskatu izateko, ez nolako publikatu aldizkari honenetan, eta orduan ezin nuen ja hortik aurrera jarraitu. Esan, modu bat eta erasan da, ez? Orduan nire jefeak eskaini zidan urtebeteko kontratua, eta ba, sorte handiz, hori bai, horren aurretik lau hilabete bai, paroan eman da, osea, tesia bai defenditu nabenean paroan egoan, eta beste lau hilabete bai, eman nituen laborategira joaten, baino paroan izan da. Eta orduan, bueno, urte bete hori bete aurretik, ose, ikerlari kontratu horrekin, berak aukeratzen duena, eh? Osea, berak esaten du nori ematen dion, osea, bai publikoa da, eskaintza publikoa da, baina berak jartzen ditu ze eskakizun dituen, eta eskakizun horiek oso propioak zehatzak izan daitezke hori da. Eta ni, bueno, gero sortea bai, izan nuen, ze ordezkapen bat atera zen departamentuan, eta ba, hor sartu nintzen irakaskuntzan, eta ba, ikerketa egin dezaket, jarraitu dezaket ikerketan, baina eske oso zaila da irakaskuntzarekin biak partekatzen. Momentu hontan gehien bat zure lana irakaskuntza izango litzateke. Irakaskuntza eta beste ikerlari gazteago batzuk baita ere formatzea, ba eurek ikerketa egiteko. Ni jartzen diet proiektua, irakasten diet zelanin, baina gero eurek dira benetan esperimentuak egiten dituztenak. Nik ez dauka denborarik gero lau ordu egoteko esperimentu bat egiten. Bai, orain igual klase bukat, teorikoak bukatuta, bai, baina eske hiru hile urtean dira hori. Jone, zu tesia bukatzen zaude, ze ikusmira dituzu mendekan aurrera? Ez dakit, zenbagarren urten zauden, laugarrena nasita? Ez, orain nago, bueno, orain beka eman didatenez eta luzatuko dut, eta berez eskainaldi dodanez lehen eskaini ezin nion denbora, berez nago bigarrenean. Orduan, ez dakit. Horrein digan tesia bukatzea buruan. Bai. Ere planteatzea noiz bukatu dezakedan, urrengo urtean ere joango naiz estantzia egiten Mexikora. Eta bueltatzean ja hasiko naiz idazten, eta hori baina nire esperantza ere izango litzateke irakasle izatea unibertsitatean. Kontuan hartu beharko da, ea jubilaziorik dagoen, era posturik dagoen, eta zait, a ber, baina... Aroia, zu... doktore etzan eta sartu etzarena izan da, baina bai ikerkuntza munduan, gustatuko litzaidake jakitea, ozea razoi izan dituzun ba, doktore etza, ez dakita erabaki bat izan dan doktore etza ez egitea, ez dezun beharrezkoa ikusi zure ikerketa prozesuan eta ibiltzeko, nola bizitzen dezun hori? Ba, bueno, masterra maitu nuenean, egia da nengoen departamentuan etzegoela aukerarik doktora dutza egiteko. Jabada bat zegoen ikasle bat tesia egiten finanziaziorik gabe, orduan beste bat egotea, ba, ezen posible, ez? Eta orduan lanean hasi nintzen, eta bai galdetu diatela askotan, zergatik ez duzu doktora dutza egiten, zergatik ez dakiz zer? Baina, bueno, komentatu diren gauza guzti hauengatik, ez, ziurgabetasun hori eta, ba, pixka bat gogoa joaten zaizkizu, ez? Nik, ni nago, unibertsitatean nago, beraz nago, doktora dutza ikaslez inguratua, graduan maierako ikasleetaz, mastera maierako ikasleetaz, postdokak, eta ikusten duzu mobida guzti hau, eta esaten duzu, jo, eta honetan sartu behar naiz. Gustatu ba igual ingo nuke, ez? Osea, zeberez formakuntza prozesu polita da, baina esaten duzu eta gero zer, ez? Bueno, ziurgabetasun horrengatik, eta orduan, momentuz gutxienez pixka bat gogoa joan egin zaizkitela bezala doktora dutza bat egiteko, baina nordaki. Noiz jabetu zinen prekarietate honetaz, edo ziurgabetasun honetaz? Egiten hasi aurretik, edo behin ja komentatzen, lanean inguruan ikusi dituzulako? Lanean hasi nintzen, baina lanean hasi eta berehala. Egunetara hartu nintzen, ez? Ba, zeudenan, tesia amaitu berri zeudenak langabezian lanabila, ez? Bost urte tesia egiten eta bat batean ba, ez egiten zer egin, edo nora joan, edo ez daukaten nora joan, eta langabezian bilatzen eta bilatzen, kriston formakuntza zaukaten pertsonak. Gero ikusten dituen baita ere, jada ikerlariak zirenak, ez, postdokak egin eta gero ikerlariak zirenak, etengabe bekak eskatzen,
ia denbora guztia horretan inbertitzen ez, bekak eskatzen eta proiektua justifikatzen ikertzen baino gehiago, ez? Eta esaten nuen, jolin, baino ze egoera, ez? Jo, da, hemen kriston formakuntza daukaten pertsonak, eta egon beharrean ikertzen eta lanean, eta jo, kriston balioa ematen hemengo ikerkuntzari, eta daude beste gauza batzuk egiten, ba, han jarraitzea lortzeko. Ez? Nik uste dut, eta segituan ikusten da, nik uste dut ikerkuntza mundua maldi mazade, segituan jabetzen zarela ziurgabetasun honetaz. Zuk, Jone? Bai, hasieratikan eta ere konstiente zinen egora honetaz, eta alare erabaki zenuen bideontan jarraitzea, oraindik anetzara jabetu. Bai, jabetu nintzen. Batez ere, Bartzelonan ere ikastenari nintzenean, ez nekien ondo zer egin nire bizitzarekin, baina egon ziren hainbat greba irakasleenak, asoziatuenak, salatzen zutenak beren egoera, eta ere irakasle bate kontatu zigun, kobratzen zituela 500 € hilabetean, eta ez zituztela aukera askorik, eta hor ja, hasi nintzen pixka bat pistatzen. Baina, bueno, esan nuen, interesatzen zait gai hau, eta ere, hori, pues, perspektiba erromantiko hortatik ez, pues, erabaki nuen jarraitzea. Gero ere, beka emanez idatenean, izan nuen, como, krisi sakon bat, eta hori, esan nuen, zenbateraino balio ditau. Orduan, hasi nintzen bigarren hezkuntzako masterra egiten baita, eta bat ez da, pues, neukan plan B hori, baina azkenean hori. Erabaki nuen ere bekarik ematen ez bazidaten utziko nuela tesia. Osa, nahiz eta asko gustatu, ez da bidezkoa ere ez, unibertsitatearen zat doain lan egitea, zerbait aportatzea, eta gero bere izenean beraiek ikerketa hori izatea. Nahiz eta zuri ez ere eskaini eta inolako zaintzarik ez eman. Orduan, bueno, baina azkenean hori, pues, beka eman zidaten eta jarraitu dut. Bai. Osa, ziurgabetasun hori, hasieratik ikusten duzu, zuz ja, laborategi bat sartzen zarenean, eta ingurukoekin berbaiterakoan, eurek esango ditzute, bai, ni kontratu daukat, ez dauka kontratua, hemen kontratu barik ez geratu, zelan egingo duzu hori, ose, azkenean, exigentzia maila handia da, osa, sakrifikatu inbar duzuna, egin bar dituzun hainbat gauza, igual, lana berez ez da zaila, bueno, izan daiteke esperimentu zaila, edo, baino, orduak beharko dituzu gauri gauzak egiteko, eta gauza pentsatzeko, irakurtzeko, eta hainbat. Eta ziurgabetasun jente asko dago beka barik tesia egiten, baino ez du hoiek askotan ez dute bukatzen zerratik, urte bat egon zeinke horrela, bi urtez, bueno, baino 3 urte edo 4 urte egotea kobratu barik egunero gauza baten lan egiten, oso zaila da, eta berak esan duena. Eta gero zer, bidezkoa da unibertsitateak baitare ikerketa horren izena izatea da, eta zuk ez duzu inondik kobratu eurek alegina egin naiz eta alegina egin, ez daukate bez dirurik, eh? Osa, ez da unibertsitateak ez duelako nahi, baizik eta ez dagoelako dirurik horretarako. Osea, orduan, ba, bueno. Honekin, aurreko, beti dago. Aurreko ataletan eta ateran kontzeptu bat ere badalako, eta bekari gabe eta doainikan tese egiteana, UEU-ko prekarietateko kurtsuan ere komentatu zen, eta komentatzen genuna zen, izatez, tesia egiten egin norbait langilea dela, ez? Nola etorkizunera begira, hobekuntza begira, ideia hau oraintxe bertan okurtzen nahi zait, orduan baliteke guztiz okerra izatea, eh? Eta zoi usten dizue debatitzen, baina joe, ba, agian eluke posible izan beharko kobratu gabeko tesi bat existitzea. Egia da, meloi bat dala, eh? Ze horrek esan nahi du, ba, seguruna tesia egin nahi duen norbaitek ez daukala aukera hori. Erretuko ginak egitze egiten, ba, paro zientifiko bat, lan eskaintza falta bat dagolako, tesi ordainduak. Jo nola ikusten dezu ideia hori? Beharko litzateke olako zerbait? Problema gehiago dakartza? Txiko jasu hau komentatzen, ze justo nire esparruan, adibidez, osasun zintzetako esparruan, medikuntzan, hain zuzen ere, mediku asko sartzen dira tesia egiten, kobratu barik. Eta hoiek, euren lana daukate, baina zergatik egite dute tesi bat, azkenean prestigioa gatik, ez? Ni DR jartzea arren nire izanaren aurretik, bestela ez direlako doktoriak, nahiz eta medikuntza ikasi, 10 urtez egon ikasten, eurek ez dira doktoriak. Baina sartzen dira tesi bat egiten, eurek ez dute kobratu behar inondik, ez dituzten tesiak, bueno, ba, dira beste mota batetakoak, baina badao jendea ez duena behar kobratu bere tesia, edo badia tesi batzuk ez dituztena behar hainbesteko, digamos, bueno, alegina, edo, bueno, egiten dira beste mota bat zuen bidez, edo beste laguntza bat zuen bidez, ez? Baina, badago jende hori. Ez ditzateke bidezko izan behar, ez? Osea, 23 urteko pertsona batek kobratu behar du ikerketa bat egitearen. Osea, hori, gauza da, igual 40 urtekin nahi baldin baduzu tesia egin, mediku baten kasua izaten dena, ba hor ja, ikusi beharko ditzateke, nire ustez, eh?
baina hori nire esparruan justo medikuen atal horretan ze nahiko ohikoa da. Badakit baita ere zuzenbidean abokatuek egiten dutela, beste esparru batzuetan era gertatzen direla horrelakoak. Bai, komentatu duzu. Baina ez da legezkoa. Ba, hor, baliabide ikuspuntu batetik ere, eta hau, zuk zeuk esan dezulako, bekarik gabeko jendeate bileala, eta zuk ere bai, baina adibidez, kimika arlo batean, ba, laborategi bateko tesi bat ezingo litzateke egin, porque aurreko baten jabetu nintzen, despatxorako, zuk komentatu zenetik, bai. Despatxo bat izateko eta baimena, ematen dizu, beka izateak, ez matrikula egiteak tesian. Hori da, eta ordaintzen horrek duzu matrikula. Eta horrek esan nahi du, ikaslea zehala, ez daukazula laborategitako akceso, ez daukazu seguro laboral bat, orduan, laborategi batean, ez dakit nola da, zu komentatu ezulako baitare, posible dala tesi bat egitea kimikan bekarik gabe, baina laborategiko parterik gabe, izango litzateke, o nola da akaso hori? Ba, ez dakit oso ginola zen, ze, bueno, orain dela urte batzuk gertatu zen hori, ja, orain ez dakit ja da horrela egiten jarraitzen duten, baina ez dakit oso ondo nola egiten zuten mobide hori, baina egia da orain nagoen tokian Nafarroko Unibertsitateak adibidez ez du uzten ikasle bat egotea, tesi bat egiten, finantziaziorik ez badu. Uh-huh. Eta hori niri iruditzen zait ongi dagoela, ez? Ez du ikaslerik finantziaziorik gabe. Uh-huh. Eta orduan lortzen ez badute, ba, sustatzen dute pixka bat, ba, lehenengo urtea unibertsitateak finantziatzea eta denbora horretan ba, beste beka batzuk eskatzea, ze azken finean behin hasita duzula, igual erresagoa da kompetitiboagoak diren beka batzuk eskatzea, ez? Horrelako gauza batzuk, baina besteletik ere bai, beste aldea da, baldin badagoela ikasle bat kriston motivazioa daukena, tesi bat egiteko, eta bokazioa ere bai, eta ez baldin badu bekarik lortzen, jolen, nola ez diozutzi behar pertsona horreri doktora dutza bat egiten, ez? Igual, ba, arte do horrelako arlo batean, erresago izan daiteke, ba, igual ez duzulako horren beste dirurik behar, ez duzulako ba, laborategiko materialik behar, edo zerbait, eta igual literatura gehiago behar da, ez? Ola, diru gutxiago, baina gure kasuan zailagoa da, baina nola esaten diozu ezetz, kriston bokazioa doken pertsona bateri ere, bai, orduan hor bi aldeak daudela uste dut, ez dakit. Zuk jone nola ikusten duzu, alde batetik hortik, ba, aroiak esaten zuen bezala, egia dalako, baliabide material gutxio behar diala o humanitetako, o arteko baten, esan dezakegu, ba, ordenagailu batekin eta liburutegi batera maldin badaukazu, bai. Egia da ezin dala konparatu, baldintza bai. Duinetan egiten duen batekin. Baina, ba, laborategi baten beharrik ere ez daukazu. Nola ikusten duzu egoera hau zure arloan? Egia da hori, igual materialak eskasagoak direla edo beharrezko materialak, baina aldi berean ere adibidez hori, pues arte historia ikasten baduzu edo humanitateak ikasten badituzu, esparru hoietan lanbide bat aurkitzea da oso zaila. Osea, teknikoki irakasle ez bazara da oso zaila zerbait garatzea. Orduan ze aukera dituzu? Osea, irakasle egizan eta tesia aldi berean egitea edo bestela langabezian edo igual kamarero bezala lan egitean, nik ezagutzen dudalako ere pues, jendea, bueno, kamarero edo ezakit, osea, bestelako lan ere oso duinak, ez? Baina orduan ez duzula zure arloarekin lotura duen zerbaitetan lan egiten. Eta aldi berean autoesplotatzen duzu zure burua beste horretan, ez? Tesian, orduan ezakit. Eta hala ere, komentatzen dugun guztia hala ere, unibertsitateak zeozer positiboa izan behar duz, denok egia esaten akademian sartu nahi degula, zuk zeuk esan dezu zure helburua balitzatekela hor bertan irakasleta gelditza. Ze uste duzu dala ematen diguna unibertsitateak, hala ere bertan gelditu nahi izateko? Jakintza sortzea, ez? Eta guk ez badugu egiten, orduan ez dakit nortzuk egingo duten, egongo da jendea, ez? Baina azkenean guk badaukagu helburu bat, badaukagu motibatzen gaituen ikerketa arlo bat, eta horren inguruan jakintza sortzea, eta eraberean ikaslei transmititzea uste dut dela zerbait oso, oso positiboa. Eta zentzu horretan ere pena bat da bus, gizarteak edo unibertsitateak ez berbantzea hori. Zeren azkenean lan eskaintza berez, ez den oso, oso duina, jakintza hori transmititzearen kalitatea ezakit. Batzutan urratzen da edo ezakit. Bai, nik uste unibertsitateak ematen duen aukera onena da ikerketarekin jarraitu ahal izatea etxean. Osea, hemen dinot, ez batea kanpora ikerketarekin jarraitu ahal izateko. Gauza da, ba, bere zailtasunak ere badituela, ez da inerreza, eta ez dira hainbat aukera hori garatzeko, ez? Baina hori da, oberena, berak zen duen moduan, jakintza sortzea. Azkenean, hori da motibatzen gaituena ikerketan sartzeko, eta
nik ikusi duen az bide bakarnetarikoa esan adibidez unibertsitatean jarraitzea, ze hor egiten da ikerketa. Zukaroia, unibertsitatean zaude momentu honetan, baina dozein laborategitan eta egon ahal izango zenuke. Ikusten duzu zailtasun gehiago laborategi batera juteko, Jone komentatzen zuna ikerketa hemen egiteko unibertsitatea zehatzagoa o errezagoa dela, o irten bide zuzenagoa behintzat. Eta egonkorragoa. Eta egonkorragoa. Olako horik eta ikusi duzu, izan duzu esperientzia enpresan, agian zuzenean hemen sartu zara, ez dakit? Bueno, orain enpresara begira nabil baita ere, hori esan behar dut, hor momentu honetan. Baina bai, nik uste dut komentatu dutena, ez? Jakintzaren asunto hori nik uste dut klabe dela, ez? Igual, laborategi batean edo enpresa munduan, ez da horren, jakintza bilatzen da, baina bilatzen da ikertzen duzunaren aplikazio zuzen bat, ez? Nola bait, horrek diru bat edo zerbait generatzea, eta unibertsitateak aukera ematen dizu jakintza sortzeko, jakintza sortzearen, esan nahi dut, ez? Igual, ikertzen duzunak ez daukala aplikazio zuzen bat, ez? Baina ikertzen da, ba, jakintza lortzeko. Eta aukera daukazure bai, ba, zuratzeti datozen ikasle guzti horiei jakintza hori zabaltzeko eta beraiek ere bai mundu honetan sartzeko. Eta nik uste dut hori dela pixka bat unibertsitatearen xarma. Ikerketa asko egiten dara bai enpresaren munduan, eta ez dakit beste alorretan ere bai horrela funtzionatzen duen, baina hori nik uste dut aplikazioa guztiz ezberdina dela. Arlo teknikoetan, edo Jonez zuri galdetuko dizut, egia da daukazula aukera agian zabalagoa ematen duna, ez? Daukazula unibertsitateko aukera, enpresa pribatukoa, ba, ikerketatikan eta urrutiago, baina hor da otartean, ba, zentro teknologikoak edo liratekenak, ez? Ba, bai dala, ia ikerketa hau funtsa. Bada, ikerketa. Baina, irakaskuntza gutxigokin, ez dakit, bueno, nik nere arloan, lan kontratuak eta normalen finkoak dira, bai egia dela horko prekaritatea datorrela, ba, beka publikoak eta eskatu behar dira, ala dola, diru laguntzak eta izateko. Zuek artearen ikuspuntutik, badaukazue olako tarte bideren bat, edo unibertsitatea da aukera bakarra? Komisariotza, adibidez. Adibidez zer da komisariotza, barkatu? Pues erakusketak garatzerako orduan, bueno, zuk egiten duzu ikerketa bat, eta gero aplikatzen duzu bizualki, ez? Adibidez zuk erakusketa egiten duzunean, kuadroak edo ezakit artelanak ez dira ezakit ez dozein modutan jartzen. Zuk sortzen duzun diskurtso horren arabera erabakitzen duzu ze artelan jarri, ze artistarekin hitz egin, zer sortu dezakeen artista hori, eta orduan gero sortzen duzu ere testu bat, baita ere mediazio programa bat, jakintza hori transmititzeko ere. Baina hori lehen esan dudan moduan artearen egoera da askoz prekarioagoa, eta dena den hori badago uarte zentroa, adibidez ni horrego nintzen ikerketa bat egiten, eta gero ere egin nuen aurreko urtean komisoria, bueno, izan nintzen komisariotza barkatu, programa bateko komisarioa, eta garatu nuen ere ikerketa bat, eta zentzu horretan sortu nuen erakusketa, eta baina egia da, adibidez, erazabalago batean, museoetan, eta gauzak zailagoak direla, zailagoa dela hor sartzea, eta adibidez ni bezala, pues, neska gazte baten moduan sartzea mundu horretan oso zaila da. Ere, komisario baten ikuspuntua delako, como batzutan dago nahiko estereotipatua genioaren ikuspuntuarekin, ez? Orduan, ez da egit. Osea, ikuspuntu horretatik da. Komentatu dezun eska gazte bezala, generoak eragina du? Bai, nik uste baietz. Bai. Azkenean, ez da egit, ez da berdina komisarioa izatea 25 urteko emakume bat, edo 40 urteko gizon bat, edo, ja, ez da egit. Estereotipo horiek daude oso markatuak. Orduan, ibilbide hori izatea da zaila. Baina, bueno. Osa, da oso interesgarria, eta niri gustatzen zait asko. Eta ere uztartzea ikerketarekin, eta osea, nik gozatu nuen, baina era berean hori. Ikusgarritasun puntu hori ez da berdina. Zentro teknologikoena eta zu komentatu dezulako? Bai, aioarekin guztiz ados. Ez dugu aipatu, ez? Esan dugu ikerketa bakarrik unibertsitatean daitekeela, baina noski enpresak ere badira, eta Euskal Herrian badira enpresak ikerkuntza egiten dutenak, bai osasun zientzietakoak, zein kimika arlokoak, ingenieritza arlokoak, komisarioena ez dakit. Baina euren helburua beste bada. Berak oso ondo azaldu duen moduan, euren helburua monetarioa da, dirua irabazi behar dute. Eta duzun presioa, bueno, ezagutzen duen jendea badago bera enpresetan lan egiten eta bar, eta bertan jasaten duzun presioa, unibertsitatearekin alderatuta, ba, ez dauka alderik, ez?
Orduan, bueno, bai, dirua irabazten da, egonkorra izan daiteke baita ere, baino zeren zer eskainiz edo zeren bueltan, ez? Orduan, zeran, jonek esaten zuen bezala, ez, unibertsitateak daukan balio gehigarri hori irakastearena eta jakintza sortzearena eta transmititzearena galduko genukela, ez? Holako batean. Ikertzeko malgutasunare, guk ez dugu nahi duguna ikertzen, hau da, guk ikertzen duguna proiektu baten barne dago, baino badaukagun malgutasun bat, ba, esperimentu batzuk proposatzeko edo gauza berriak probatu alizateko. Baina enpresa baten, zeran gastatuko duzu dirua, ezer jakin gabe, nora eramango zaituen, inongo beneficiorik ez duena sortuko, zelan utziko izute hori egiten. Ba, guk sortzen duguna da jakintza. Osea, ez du aterako dirua, hortik. Orduan... Ikerkuntza basikoa edo galduko litzatekela. Niretzako da, zure esateles zure arima, edo aurrari saltzeari moduan, ez? Osea, ni formatu egin naiz, nik hainbat gauza ikasi ditut, eta orain, joango naiz, dirua irabaztera horrekin. No, niri irakatzi didatenak edo niri formatu nahuenak, ez duen hori bilatu, ez? Osea, bilatu ez da gauza bat, ez dakit. Baina hori bakoitzaren autua da, eta noski askok horra jotzen dute, egonkortasun hori bila, ze ez dago besta aukerarik. Itzegin nahiko nuke, pixka bat, hasien antzuk aterazun gaia, bai, kanpora joan, hemen gelditu, komentatu dugu unibertsitatea dela bertan gelditzeko aukera zuzenena, edo behintzat lehenengo aukera hemen gelditzeko. Jonezu komentatu duzu Txilera... Txile? Ez, Mexiko. Mexikora, barkatu. Zoazela datorren kurtsoan, Jon... Aroia ezakitzuek estantzia internazionalik edo izan dezuen. Ze esperientzia eduki dezue kanpoan, hobeto daude, okerrago daude, berdin gaude ikertzaile guztiok. Benetan esaten dugunen kanpora joan egia da irtenbide hobeak edo baldintza hobeak ditugula, o besterik gabe hemengo lan falta bat da eta baldintza berdinetan baino kanpoan diferentzia izan da han badaukagula lana. Jone, adibidez. Ni ezakit oraindik ez naizelako joan kanpora, baina ezakit. A ber, uste dut ere ezakite, baina Mexikon badagoela como ikerlari lanbide hori, zeinetan ez duzun uztartu behar igual hainbeste irakaskuntzarekin eta bai ematen dizuten espazio hori ondo ikertzeko. Orduan, ezakit. Aroia, zuk? Bueno, ni bai egon du nintzela txerrian baitare, ni Txilen egon du nintzen, ikerketa talde batean, eta... Ba, bueno, ezakit ze soldata zaukaten edo ze egonkortasun zaukaten, baina egia da igual publikoki edo gizarte mailan balio bat ematen zitzaiola somatzen nuela, gutxienez. Hori bai. Eta gero bestea zen aber egoera hobeak dagoen kanpoan eben baino, ez? Kanpora joteko arrazoi, azken zein da arrazoia? Handa hola lana eta hemen ez, baldintza hobeak direla, pixkat dena? Pixka dena nik uste. Alde batetik, tesia maitzan badaude ikerketa talde asko, pixka bat eskatzen dizutela kanpora joatea bezala, ez? Como, izango balitz bezala, egin behar den zerbait. Badirudi joan behar zarela kanpora bi urte ikertzera. Nik uste ongi dagoela, eh? Beste gauza batzuk ikasteko, beste ikertzeko mota batzuk ikusteko, edo dena delakoa. Baina gauza da, baskotan, saiatzen zara joaten, ba, prestigio handia duen leku batera, ez? Alik eta gehien formatzeko, edo kurrikulua ere bai pixka bat hobetzeko. Baina noski, jende asko joaten da, ikusten dure bai, kanpoko leku askotan lan baldintzak asko zobeak direla, eta orduan gero zira bueltatzen. Edo ez daukat ez dara bueltatzeko aukerarik, ze bueltatu behar zara, baina beka bat behar duzu bueltatzeko, edo zerbait izan behar duzu hemen bueltatu alizateko. Orduan, nik uste ongi dagoela atzerira joatea, baina uste dut gertatzen ari zegula, Euskal Herrian eta Espainia mailan ere bai, ari garela eten gabe jende formatua kanporatzen, baina gero ez direla bueltatzen, ari gara jende oso formatua galtzen, aldi oro, ez? Eta nik uste dut, bueno, hola, ez dakit, baina entzuko bai, ikusten bai. Duzuen. Bai. Adibidez, nire esparruan baitare, jendea zertarako da kanpora, bueno, azkenean dirua irabaztearen, ze dirua kobratzen da, postdoc bat egiterakoan, Estatu Batuetan, Alemanian edo Australian, oso ondo errekonozituta dago, eta baitare publikatzeko eta aukera handiagoak edo gehiago dituzulako, ez? Aldizkario on hauetan eta kurrikulun on bat bete alizateko, ba aukera handiagoak edo gehiago dituzulako. Baina, karo, beste hainbat gauza uste dituzu alde batera. Nik ba, egon nintzen baitare kanpoan, Bordelen egon nintzen, sei jabetez, gutxi gora era, eta, bueno, ikusi nirango egoera, oso ondo ikertzen zen, ikerketa zentro bat, dira batzuk, baina ikerketa zentroa zen, eta bertakoak ikerlariak ziren, makarik ikerkuntza egiten zuten, estatu frantziarrantzako.
Baina gero adibidez, urteak pasata, ba, elkartu naiz bertan, bertan ezagutu nituen lagunekin, eta batzuk Suitzara joan dira, postdoka egitera, ez dakiz zer, eta eurek esaten dira, bai, eske kobratzen dugu doblea orain, baino laborategitik etxera guaz, eta etxetik laborategira. Hemen ez daukagu ez bizitza sozialik, ez, la, ez lagunik egiteko aukerarik, ez da dirua gastatzeko aukerarik. Horregatik baita ere aurrezten da orduan. Bueno, ba, gauza guztiak ere kontuan izan behar dira, nire ustez, niretzako. Bai, karrera zientifikoa, baino baita ere zure bizitza bai. Pertsonala, ez? Osea, zuk zer nahi duzu, zure bizitza, nahi duzu kanpora joan 10 urtez, eta gero bueltatu zure herrira, inorrez ezagutu, inongo, ez dakit, eske, no se. Horrek ere prekaritate bat baduela, naiz eta baldi, lan baldintza funtsak hobeak izan. Eta berak esan duen moduan, bueltatzeko beste beka bat eskatu behar duzu. Eta beka hori, ez da betirako, baita ere izango da denboraldi baterako. Eta berriz ere, bueltatu zaitezke, 10 urte pasatuta, egoera berdinera. Hau da, tesia bukatuta egonkortasun gabe, eta 10 urte kanpoan emanda, egoera berdinean topatu dezakezu zure burua, eta jente asko ez da bueltatzen, ez daukalako egonkortasun hori, eta eskaintzen diotena ez delako bera kobratzen duena Alemanian. Ze Alemanian doblea kobratzen baldin badu, ba, aguantatuko du da purtsu bat hemen gehiago. Ez? Osea, sozer topatu arte. Hori da gertatzen den askotan. Osea. Baino, badago adibidez Eusko Jaularitzako beka bat, gaur egun, zeinak, postdoka egiteko, zeinak, bueno, eskatzen duen bi urtez kanpora joatea, baino uh-huh. bermatzen duen ondoren beste bi urtez ona bueltatu alizatea. Zertatzen da, esaten dutela, postdok bat bi urte bakarrik egitea, ba ez duela zertarako emoten. Nire arloan adibidez, ez? Esaten dut, bi urtetan, ba, lehenengo urtean ikaste duzu teknikaren bat, ikaste duzu zozer, bigarren urtean hasten zara esperimentuak egiten benetan, hirugarren urte bat behar duzu hori finkatzeko, eta laugarren urte bat hori publikatzeko. Osa, esaten da, postdoc bat, baina ez dakit prestigio maila den, edo eta horrela egiten zutelako aurreti baita ere, baina esaten dute, lau bost urtez gutxienez, on basarela, ez? Claro, bi urtez kanpora joan eta beste bi urte ona etorri, zertarako ematen dizu hori? Ba, lau urte pasatuta gero, SBS segitzeko, ez baldin moduzu publikatzen berriz ere, mm-hmm. berdin, zau? Osea, eta lanerako inkorporazioa atzeratzen, eta jarritu hori da, eta egonkortasun hori atzeratzen, eta atzeratzen, eta atzeratzen. Mm-hmm. Pena merezi du ez, ba, depende norberak, norberaren autua da, azken. Mm-hmm. Bai, komentatu dezuen ideia bat eta izan da, bai, gizartearena, ez? Ze balio duen... doktore batek gizartean pixka bat hortaz eta hitzegita gustatuko litzaidake, ba, ikusteko benetan ea hemen ez duen gizartean baliorik doktore izatea, gelditzen dan jo, doktorea zera daulako komentario baten, baina ez duen gehiago trasten nintzen, eta ea hemen dikan kanpo, bai dagoen rekonozimiento handigo bat gizarte mailan, horrek ere beti moldatzen duelako reakzioa nola lantzen dira, nola zaintzen diran ikertzaileak. Nik esan gure hemen, bai, oza, jendeak, bai, esan dituzenan, bak, doktoretza bat egin du, tesia egiten ari naiz, edo eta, ba, jendeak oso positibo txat hartzen duela, eta oso zerrez, oso ontzat. Zertatzen da, gero, ez dagoela horren errekonozimendu bat, digamos, gobernu mailan, estatu mailan, edo lege mailan, ez? Adibidez, oso kuriosa pasatu zitzen dena pasan urtean, ni ordezkapen bat egiten unibertsitatean, eta doktore izateagatik plus bat neukan. Bai, normala edo, bueno, hori esan rekizito bat, beraz, hori plus bat zen. Doktor izan gabe, klasak eman ditzazkezu unibertsitatean. Zertatzen da, plaza ateratzen duzunean. Plaza ateratzeko, doktor izatea, ba, errekizito bat dela. Beraz, ez daukazu ja plus hori. Hau da, ordezkapena egiten nuen bitartean, gehiago kobratzen nuen plaza izan eta gero. Zer da, ba, ez dela errekonozitzen, oza, zu, eskatzen dizute tesi bat egitea doktor izatea, baina ondoren ez dizute errekonozitzen, ez dizute horren gati gordaintzen. Orduan, ba, hori pizka bat falta, ni uste dut gizarte mailan, ba, kalean, bai, ba, jendeak hartzen du oso ontzat, baina gero, esta, bueno, lege edo administrazio mailan ez dagoela horren errekonozimendurik. Bai, agian ere, Jone, zuri gotatzen dizut, ez jakintasun bat edo dago tesi bat zer dan, o doktore bat zer dan. Bai, bai, bai. Eta batez ere, bueno, igual zientzietan eta, bueno, baina arte historian adibidez, doktorea zarela izan, bueno, esatea edo zaigin, batutan, pues, pixka bat korto zirkuito, baina, bai, bai, zaigin. Eta zuk zure erloan nola ikusten duzu? Kanpoan rekonozimentu gehiago, ikusten duzu internazionalki arte munduan doktore dan norbaitek beste rekonozimentu bat, komentatzen zen dituen komisario hauekin eta hemendik kanpo beste izen bat dutela eta doktore izateak laguntzen du edo ez besterik gabe da figura batzuk esan dezuna oso idealizatua eta dagona eta horrek du balioa eta ez doktore izateak, nola bizitzen duzu hori? Nik uste, osea, askotan badagoela nahiko idealizatua, baina eraberean, eta baita ere hori komisarioaren ikuspuntua dibidez hori pues, egiten direnean bienaleak eta guzti hori. Osea, komisarioak
badaude eta badaukate errekonozimentu hori internazionalki, baina kasu honetan, eta adibidez nire arloan dela artearen historiografia feminista, pues zentzu horretan batzutan ere badaude arazo batzuk, porque askotan sartzen da como nitxo batean eta igual sozialki edo etikoki ondo geratzea tokatzen denean irekitzen duten nitxo hori eta arlo hori ikertzen duten komisarioi pues ateak irekitzen dizkiote, baina gero izten dituzte berriz ere eta igual pasatzen dira ezakitzen bat urte eta gure ikerketa arloa ez da asko saritzen, ezakit ondo azaldu naizen, baina baina guztia detu lortu vale. Bai. Zuk zer nola ikusi dezu, zu ere estantzia internazionalakin eta? Nik uste komentatu dutena pixka bat, ez? Nik uste hori, esaten duzunan ikerlaria edo ikerkuntzaren munduan egiten duzula, jendeak egiten duela moduko bat, ez? Ola, izenak berak badaukela bere xarma pixka bat, ez? Baina gero hori egunerotako tasunean, ba, ziurgabetasun guztionek eta prekarietate guztionek esan dokumentatu duguna, ba, horrek esan nahi du, benetan gero ez dela, ez daiola baliorik ematen egunerokotasunean. Eta askotan ere bai jendeak ez dakila, ez zer egiten dugun, ez zertarako egiten dugun, ez zergatik egiten dugun, eta hori da ere bai gaudelako askotan zentratuta, ba hori publikatzea, baina publikatzen dugu ikertzaileentzat ere bai, osea, ja da gure mundua ezagutzen duten pertsonentzat. Orduan, beste gizarte guztiak ez dakiz zer egiten dugun. Eta nik uste dut dela alor guztietan gertatzen den zerbait, pixka bat generala dela. Orduan, bai, lanbide edo profesio bezala, bai, balio bat ematen zaiola, baina gero realitatean jendeak ez daki oso ongi zer egiten dugun. Nik horrela sumatzen dut pixka. Uh-huh. Eta uste duzu, etorkizunera begira, divulgazioan igual gehiago sartu beharko ginatekeela? Guztiz, ari gara divulgatzen, jada ikerlariak diren pertsonentzat. Kongresuak dira ikerlarientzat, publikazioak dira ikerlarientzat. Eta ikerlariek badakiteia zer ari garen egiten, eta jakin nahi balin badute, pues, gura bizena bilatu eta bilatuko dute zer publikatu dugun. Baina nik uste egin behar dugula kriston esforzua, ba, gehiago diburgatzeko gizarte orokorari. Eta modunetan ere bai iritsiko da ba, politikoei gehiago, edota finantziazioa eman dezaketen enpresa horiei, finantziazioa ematen duten asko dira askotan bankuak, edo enpresa batzuk, edo dena delakoak. Eta nik uste dut hori divulgazioa izan behar dela puntu oso importante bat. Ba, jendeak ere bai jakiteko ze ari den ikertzen, zer ari den egiten, ze jakintzari den sortzen, eta horrek nola irekitzen dion bidea gero egiten den beste guztiari. Ze jakintza hori sortu gabe, ba, ez lirateke beste gauza asko egon dugu. Baina aldi berean, noiz atera behar dugu denbora dibulgatzeko, ez? Hori da, Joni galdetu arnion oraintxe, berak esan dula lan asko, ordu asko, horren zein behar dugu. Igual, beste espezializazio bat sortu. Igual izan dadila ikerlaria tal bat ez dana zentratzen hainbeste gauza berriak ikertzera, baizik eta ikertutakoa publikatzera modu divulgatibo batean. Bai, a ber, ni uste dut jakintzaren transferentzi honetan parte gure errua dala, baino baita ere parte sistemaren errua dala, ez? Osea, apurtz bat biktimizazioaren aldetik, izan ere, bera esan duen moduan, guk publikatu behar dugu, aurrera jarraitu alizateko, eh? Baino publikatu behar dugu aldizkari espezializatu baten, ez dakiz zer, eta ondoren divulgazio horrek nola bait ez digu inungo kurrikulunik ematen ikerlari karrera horretan, ez? Uh-huh. Adibidez, unibertsitatean jarraitzeko, ba, divulgazioak badauka bere atala baita ere horre ere kontuan hartzen da. Baina zertatzen da, ba, denbora. Ba, zer egin beharko genuke, irakasle gehiago kontratatu, bakoitzak, ba, irakaskuntza gutxiago eman alizateko, eta ikerketa gehiago egin alizateko. Baina baita ere, ikerketa hori justifikatzea, eskatzea, ze askotan gaur egun, ja, unibertsitatean ez da justifikatzen ikerkuntza, baizik eta bakarrik irakaskuntza. Baina, bueno, horretan erra esartuko. Bueno, gure kasuan adibidez, badaukago ikerketa proiektu bat artearen historia eta literaturarekin, eta proiektu horren barnean eskatzen zigutena bazen divulgazioa. Orduan San Telmo Museoan aurten, uste duzela, hilabetean behin, egin ditugu bertsosaioak, antzerkiak eta alakoak, orduan izan da oso interesgarria. Osea, saretzeko ere gure ikerketak eta osea, emaitza izan da nahiko nik uste positiboa. Bai, askotan diru laguntzak eta ba, fundazio pribatuak ematen baldin badituzte, euren... Zen, EHUko. EHUko bai. Esan. Baina beste bat dira, bai. La Caixa, Tatiana, edo, eta horiek bai, bilatzen duten azkenean, ba, publikoari edo gizarteari jakinaraztea, zuk diru hori jaso duzula ikerketa konkretu bat egin alizateko. Eurek esatu dutelako, ba, La Caixa poia, ez dakiz er ikerketa, ez dakiz er gaizotasunetan, edo eta artea, hau berreskuratzeko, ez dakiz zelan izango den. Baina hori ere bilatzen dute, ba, fundazio pribatuak azkenean eurek diru bat ematen dute, eta horren isla ere, horrela hartzen dute, ez? Horren buelta, eurentzako da, ba, gizartea jakitea eurek horretan inbertitu dutela. Baina bai, falta da denbora, gauza asko egiteko. Artean adibidez,
errezago ikusten dugu, ez? Arteko bai. Esposizioak eta azken finen ez dakit dan elburu, azken helburua edo, baina, bueno, ideario kolektiboan badago, museo batera jun eta arte ikusten, da. Erakusten dan zerbait, dalagian, zientzia nolako zezer aplikatu beharko litzateke, la iruditzen zaizu? Interesgarria izango zen, eta baita ere artea eta zientziak uztartzea, edo, justiz. Adibidez, orain dela, aste batzuk ezagutu nuen ikerlari bat, matematikaria, egin duena liburu bat arteak, edo matematikak, artean daukan eraginari buruzkoa. Eta egin du liburu dibulgatibo bat, eta bertan jartzen ditu ariketak, eta kontatu zidan, ere, saiatu zirela EH1 egiten, como proiektu bat, elkarlanean aritzeko artistak eta zientifikoak. Eta, zait, azkenean ezen atera, baina, zait, oza, izango zen interesgarria ere ikustaraztea. Hor joan, komentatu dezunakin entitate pribatuak eta sartzen dianen finantziatzea eta gustatzen zaiela erakustea azkenen diru hontan inbertitu dela eta hori publikatu behar dela. Hor, ulertzen dut betiko publiko-pribatu arteko dikotomia hortan eta sartuta, ba, pribatua maldin bada finantziatzen duna investigazio arloak oso akotatuak egon daitezke beraiek nahi dutenetara, baina divulgazioa bere eskatzen badute, igual diru publikoak ere ikasi beharko luke hor lako zeo zer. Guztizadoz, bai. Ze azkenean hori izango litzateke baitarek gure jakintza gizarteratzeko beste era bat. Gauza bat da, nire ikaslei, nik sortu dudan, edo nik dakidana eureri pasaraztea, baino baitare publiko generalari hori ere helduaraztea nolabait. Agian ez hain sakon mekanismo hau horrelakoa da, baino bai zerratik honek egiten duen efektu hau. Ez? Ikertzen ari gara, zerratik honek efektu hau dauka. Ez diogu azalduko hartzai honek egiten duelako ez dakizer, baino, bueno, baino bada era bat jakintza hori ere transmititzeko eta ni uste bai ideia ona litzatekeela baitare horretatik ikastea. Eta beste meloi bat irikitzagatik, garoia hau zuri. Honekin lotuta okurritzen zaizkit, gero Jone pasoa zuri emango dizutela, ze artikulu eta revista sistema taz eta hitz egiteko pitxin bat, horrazkenen negozio borobila da, ze publikatzen duenak pagatzen du, irakurtzen duenak pagatzen du, baina revistak ez du patzen. Uste dut Eusko Jaurlaritza, ez Europako beketan hasi direla eskatzen aldizkari irikitan publikatu behar izatea, diru publikoarekin egin dana. Hori ere, egia da, artikuluak eta oso teknikoak dirala, baina irikitzeko eta balio beharko luke, orduan, zure ikuspuntua hortan, badakit marroi badala, baina hor, revista iriki itxien artean, eta gero, gustatuko lehitzai dake, zure ikuspuntua ematea, ze ez dakit publikazioen kontua artean eta ja. Nola duan. Bai, kriston meloia ireki duzu. Neri artikuluna iruitzen zait, pasada bat. Osa, esan dezuna da, ez negozio borobila. Zuzade, ez dakit zenbat urte zerbait ikertzen, eta gero, noski saiatu behar zara, alik eta revista oberenean publikatzen. Inpaktua alik eta hundiena izateko, ze hori gero bueltan etortzen da, ez? Bekak eskaintzeko, ba, zenbat eta publikazio beak izan, ba, pixka bat horti dijo asuntoa, baina noski, revista hon batean publikatzeko, diru gehiago behar duzu, gehiago ordaindu behar duzu. Eta diru hori bai lortu egin behar da. Orduan, noski, bueno, ni teknikari izan dere bai publikatu izan dut artikuluren bat, baina ba, hori artikulu xume bat baldin bada, ba, joan behar zara, revista xume batera, baina revista xume batek ez dauka inpaktu handirik. Eta ja, lan oso on batekin balin baduzu, ba, joan bazara, alik eta revista oberenera. Eta ni ordaindu behar izatea, 1000-2000 euro, nire lan bat publikatzeko, eta gero, irakurri nahi duenak ere bai, ordaindu behar izatea, joa irutzen zait, eskertzea gau, da erotuta burutik edo zer dago, ez? Ordan ikuste bai, joera izan behar dela, gero eta gehiago, revista irekietara joatea. Ez dakit... Eske da asuntu bat dela akojonantea. Nik ezin dut ulertu. Negozio hori nola atera den eta nola jarraitzen dugun, ze gainera da pixka bat el perro que se muerde la cola, ¿es? O sea, sartzen zara hor zirkulu batean eta guk geu ari gara hori sustatzen. Hori da, eta guari gara sustatzen hori hala izaten jarraitzea, baina nola ateratzen gara hemendik, ez? Eta nik uste dut Europaren egiten ari dena komentatu dezuna oso interesgarria dela eta pixka bat hasi behar garela hemendik nolabait ateratzen, ez? Guari gara, gu geu gara ari garenak hau sustatzen. Modu batean. Zure arloan, Jone? Nik hori. Osa, nik ez nekien hori eta lagun batekin hitz egiten dela ari dela tesia egiten ingenieritzan esan zidan. Artikulu bat publikatzeko ordaindu behar zituela 5.000 euro, ez da egiten. Bai, 1000-2000 motz gatu zea. Iruditu zitzen surrealista, porque karo, adibidez hori, bekarik ez baduzu nola publikatu behar duzu. Osa, nondik ateratzen duzu diru hori. Gure kasuan hori ez dugu ordaindu behar, dena den ere errealitatea da, pues, aukerak eskasagoak direla publikatzerako orduan, eta baita ere lehen esan dudan moduan gure ikerketa arloa nahiko espezifikoa denez, sartu behar zara hor,
osea, egin behar duzu zerbait erakargarria. Eta adibidez, zentzu horretan, ni eta nire ikerketa taldea zentratzen gara Euskal Herriko testu inguruan ikuspegi feminista batetik. Karo, zentzu horretan, ze punturaino interesatzen zaio Madrilgo kubateko aldizkari bat zuri publikatzea, edo ez dakit. Eta zentzu horretan, ze aukera dituzu orduan meritu horiek izateko. Orduan da nahiko etxigarria puntu batzuta, baina bueno. Baina ez du gordaindu behar. Bueno, argi era daitela, norbaitek ordaintzen du. Irakurleak ordaindu. Argi era daitela, gu ez duela gure poltsikotik ordaintzen publikatzen, baizik eta ikerketa taldeak proiektu bat eskatzen duenean, bai, bertan badagoela tal bat publikazioentzako. Eta proiektu bat ematen zutenean, hor badagoela diru kopuru bat publikatu ahal izateko baita ere. Horra, jefeak ez du bere poltsikotik ordaintzen eta guk ez dugu gure poltsikotik ordaintzen. Azertatzen da, ba, berak esan duen moduan, zenbat eta hobeto publikatu, ba, proiektu handiagoak ere lortu ditzakezula, ordan diru gehiago, eta ez, guk gainera gero ordaintzen ditugu suskripzioak hoiek irakurtzeko, bai, da, unibertsitateak berak. Guk ordaintzen dugu baita ere publikatzeko. Bakarri publikatzen ditugu datu positiboak. Egiten da ikerketa negatibo guztia ez da publikatzen. Gero, etorri daiteke beste bat, eta proiektu berdin bat eskatu, hori berriz ere errepikatzeko. Berak ez dakielako hori eginda, dagoenik ez da. Ordan, sistema horren akatzak edo azalenatzen ari dira, eta ni guzti adibidez hori ordaintzearena ba, publikatu alizateko bukatu egin beharko dala. Puntu baten, eta ordaintzea baita ere, jakintza hori irakurtzeko edo bere ganatzeko, eske tonta gara, ez? Osea, jakintza sortzen ari gara, eta ordaintzen dugu hori plazaratzeko, eta gainera ordaintzen dugu besteen jakintza bere ganatzeko. Aroia, esan duen bezala, plan borobila. Bai, norbaitentzako, bai, desde luego hori da. Baina guretzako ez. Bukatzen jun beharko ginake, nik uste bost bat minutu edo gelditzen zaizkigula, bai bukatu nahiko nukela, jo, etorkizunerako ikuspuntu itxaropentsu batekin. Ordun, ze azkenen, jo, hasiera baten, bai erdialdea bai zentratu gehala gehiago, ba, arlo negatibotan eta, baina hasieran bai esan degula, jo, oso bai guretzako ikerlari bezala, eta nik uste gizarteri ere, aportazio positibat egiten degula, eta hor dagola ikertzearen benetako muina, ezta? Gustatuko litzaidake hori, ba, erronda baten eta, agian, jone zukin hasita eta honeak, ba, valorazio positibo bat esan de, baina, bueno, ba, esperientziaren bat edo, komentatu ez zuen hoi, eta zer komentatuko zenioketen, ba, ikertzaile berri bati, edo zergatik bide hau bai. A ber, oso interes... Sí, presión. Ja, a ber, eske gu. Ez du zertan positibo nahi zan behar, eta pixkat alaitza gatikan eta, baina, bueno, ba, oi, ba, zer zego mendio emango zenioketen, edo, ba, adibidez, nahi okurritzen zaitu esatea, ez kezkatu lehenengo bi urtetan, ori, ez da ez errateratzen. Bai, hasieran oso galduta zaude, baina gero, denborak aurrera egin ahala, osea, zentzua hartzen du eta bideaz gozatzen hasten zara. Osea, bueno, eta prozesuan ere, osea, pio bat ikasten duzu, baita ere, hori, pues, nire kasuan ere, ezagutzen duzu jende interesgarri asko, elkarrizketak egiten dituzu, eta adibidez, pues, igual, ateratzen zara liburuetatik, eta hasten zara ia, pues, artistekin hitz egiten, beraien esperientzia pertsonalak ezagutzen, eta, zagit, osea, interesgarria da, eta ikusten duzu ere, osea, hasten zara, bueno, baloratzen duzu ere zure lana. Osea, zentzua izaten hasten denean, baina... Animo. No, ni guztiz gomendatuko nuke egia esan tesia egitea, ba, beti esan da, ziur egon behar zarela, non sartzen zaren edo jakinda, ez? Osea, baino bide oso polita da, ni esango nuke nire bizitako urterik oparoenak edo berenak izan direla, zuk esan duzu moduan, bai, lehenengo bi urtetan ez da ez erateratzen, baino burua hausten duzu, ba, zer egin dutxartu, zela nahu konpondu, eta azkenean hori baita ere da ikerlari izatea, ez? Osea, gauza baten sakon sartzea eta hori konpontzea, arazo horreri egin bide bat ematea, eta gainera emaitz bat jasotzen duzunean, emaitz positibo bat, esaten zu aldaketa badago, jode, osea, hor da, eguniko oberena, zure bizitako eguniko oberena, karo, bere alde honak eta txarrak ditu, noski, baino bizitzako atal guztien moduan. Eta gainera tesia, nik ere beti esaten diet ikaslei, dala, bai, ikasten duzu asko, zientziei buruz, ez dakizer, baina baita ere ikasten duzu asko, zutaz. Zutaz zela maneiatzen dituzun arazoak, frustrazioa zela maneiatzen duzun, beste hainbat gauza egin behar dituzu, ez bakarrik esperimentuak, baizik eta bekak eskatu, ez dakin ora joan, ez dakizer prestatu, ordan ikaspen bat, ikaspen total bat dela deritzot, eta guztiz gomendagarria. Eta zu, Karoia, ikerlari bezala, baino tesirik egin gabe, zure esperientzia edo?
Ba, bero, nik ere bai komendatuko nuke tesia egitea, esan, komendatu dugunaz, dugun guztiaz gain, bai ustutela, jonek esan duen bezala, ziur egon behar zarela hori da nahi duzuna, ez, benetan nahi duzuna. Nik uste dut, baloratu behar dituzula, ikasi eta gero dauden aukera guztiak, eta ikusi ea hauden nahi duzuna. Ze jende asko amaitzen du ikerkuntzan pixkat inertziaz, ez, egiten duzu grado mailarako lana, mastera mailarako lana, eta nola bait sortzen zaiztu aukera, eta bukatzen duzu, eta amaitu, eta ez dakizu osongi zer egiten duzun hemen, ez. Orduan pixkat, bai, ziur egon behar zarela, daukezula bokazio moduko bat, baina gero hori ikasten duzula pila bat, baino ez bakarrik ikertzen ari zaren esparruaz, baizik eta bizitzaz orokorrean, ez? Ba, proiektua nola justifikatu, bekak nola eskatu, pila bat bidaiatzen da, jendea ezagutzen duzu. Eta nik uste, bai ez hori, doktora dutzak ematen dizun formakuntza oso handia dela, eta ate asko irekitzen dizkizula, gero, amaitzen duzun tokian amaitzen duzula, eh? Osa, dela ikasketa prozesu oso handi bat. Eta, bueno, hori, nik todera dut ez dutela, augusti esan eta gero, baina bai, nire lan postuan ere bai, nahiko antzekoa dela azken finean, ez? Egunerokotasunean ikertzen ibiltzen gara teknikariak ere bai, ikasa formatzen ditugu berdin-berdin, kongresuetara joaten gara, publikatzen dugu, orduan, pixka bat antzekoa izan daiteke, baina daukan ziugar gabetuzun berdinarekin. Baina, bueno, nik uste balorazio finala positiboa dela, eta pixkanaka gauzak aldatzen ari direla, eta espero dut aldatzen jarraituko dutela. Orduaz, nik uste dut hemendik aurrera gauzak hobeto joango direla. Eta gainera orain kontratu bezala hartzen direla, orain kotizatu egiten dela, lehen egiten ezen gauza bat zela, eta orduan pixkanaka nik uste dut hobera dihoala, eta orduan, ba bai, honetan dauden ikasle guztiei animatu, eta pixka bat ere bai, perspektiba pixka batekin ikusteko gauzak, ez? Igual, batzutan zaudenean doktora dutzen sartuta, ikusten duzu dena mundu bat ez dela, agobiatzen zara, sentitzen zara oso bakarrik, sentitzen zara ez dakizula zer ari zaren egiten, gainera ez dute usateratzen hasieran, baina hori, inberda perspektiba pixka batekin ikusi, eta ikusi formakuntza prozesu bat bezala. Ez dela beti gauzak ez direla ongi ateratzen, eta gaizki dagoena ere bai ongi dagoela. Ze beti bilatzen dugu emaitza bat, baino igual emaitza hori ez da benetako emaitza. Orduan, ba hori, prozesu bat bezala ikusi behar dela, ez? Formakuntza prozesu bat bezala. Ba, bueno, espero dezagon hau hontan esku hartu dezaketen entitateei eta ea hau iristen zaien, ea hobekuntzak eta badoa zela, baina nahi eta behar baino mantxoago, eta ea hemen inpultxo bat eta sartzen duten, eskerrik asko, hiruei, plazer bat izan da, oso gustora ibili naiz. Eskerrik asko zuri. Eta eskerrik asko entzulei baitare, ikerlari podcastau jarraitu dezuenei, hau izan da guztiz aurtengoz. Dena ondo maldimadoa izango duzu gure berri, hemendikan urte betera, eta eskerrak eman nahiko nizkioke baitare ueuri, aukera hau emateagatik, plazer bat izan da nertzako podcast hau gidatzea, eta mil esker, ondo izan, eta laster arte. Bai, berdin.